Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong! Donkey Kong! Donkey Kong! Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora gora, hemen dator banana zerta. Etsairik minenak. Zuk garbitzen, zora bilatzekoa! Lasai, txikito! Ez da dirudien bezain larria. Banana bat galdu nuen duela hilabete, eta hemen nonbait egon behar du... Begira! Krankiren gaztetako gozoki ondar bat aurkitu dut! Aizu, zer da hori? Zer da zer? Atzean daukazuna? Oraindik ez dut. Bihur nadila tximino iloba, ikusten duzu hau? Ikusi bai, baina ezin dut sinetxi! Krokoputz eta kranki elkarrekin! Nork esan dizuen nire trasteak miatzen ibiltzeko? Eman, tximino kuskuseroak! Zera, kranki, argazkiari buruz... Zer gertatzen zaio? Ba, ez, Krokoputz eta zeuak izarete elkarrekin. Sinetxi edo ez, Krokoputz eta biok lagun minak ginen, zu eta Didi bezalaxe. Etxegoen guk probatu gabeko ezer, waterpoloa zela, tsunamiak hartzea, zirraragarria zen edo zer egiten genuen. Zer gertatu zen? Krokoputzi beti gertatzen zaiona. Uarteko txapelduna erabakitzeko norgeiago kanari ginen. Proba arriskutsuena geratzen zitzaigun, baina galtzen ez dakienez trampa egin zuen. Eta zer gertatu? Akabo galderak! Hobedu zuen asteborrazte haudena txukuntzean itzultzerako, larruzko beroki bihurtu nahi espatu zuen. Kranki eta Krokoputz lagunak, nork esango zuen? Arraioa! Bakigiro aspergarrian biziko ginatekeen orain, kranki eta krokoputz lagunak balira. Aizu, nik uste dudana uste alduzu. Baietz uste dut! Jarteko ordua, txikito, guazen! Ez lelo memeloa! Zera uste dut, kranki eta krokoputz adiskidetzen saiatu beharko genukela. Bai! Adiskidetuko balira, krokoek elukete kristalezko kokoa lapurtu nahiko. Mirari bat gertatu ezean. Miraria, gerta dadila, idatzi gutun bat. Geldior, ez niri arreta galarazi! Askura daukat, nagusi. Itxaron nire maixulana amaitu arte. Genuok astiro egiten dugu lana. Bosta zerbitzua, jauna! Akabo! Pikutara nire lan guztia. Hauzitegira eramango zaitut, nik... Honela hobeto dago. Hor, konpon, ea zer duzu, klump. Zera, gutun bat, margolari neka ezin hori. Kode militarrez ezagunen batean idazita dago, jauna. Arrigarria, berorrek bai jakin. Krokoputz maitea. Aspaldi batean, waterpoloan eta tsunamiak harrapatzen ibiltzen ginen. Eta oraindik biziki gogoan dut garaiura. Ezin daiteke. Berriro elkartzea nahiko nuke aspaldiko partez. Ze iruditzen zaizu, zure betiko laguna, kranki. Krankik bidalitit. Oroitzapen ederrak dakarskit. Ene, haiek bai egun zoriontsuak. Beti bihurrikeriaren bat prestatzen bat bestearen atzetik. Etzen guk jogabeko erronkarik. Berori eta kranki borroka lagunak? Aliatu utxak baino areago ginen, zera ginen. Adiskideak. Berori eta kranki? Zer ba, arazoren bat? Ez. Adiskidetu egingo da, arerioarekin? Agian kaltebako gonbita inozoa irudituko zaizu, klump. Baina nire adimenak argi eta garbi esaten dit, ni unkiarazteko trikimailu bat dela. Eskutatu nire begibistatik, ikusmenetikat, berehala. Kontxo, baina nahiago dut banana. Agian ez da izan hain burutazio ona. Errazegi ematen duzu amore, Donkey Kong. Badakizu zer dioten, lenda bizikoan espada? Zoaz bazkaltzera. Ez! Bigarrengoan, behar bada!
Sendoa baina ez astuna. Ez da txarra, baina oker samarra. Kranki, oianean, zerako zera goiti beheran onai, jo eta airea lehertzen zote, Zer? baina... Non da Donkey Kong? Onda jada, zerarekin borrokan eskerezkuin kolunkan nahi baina ezinean, premia larria, ondamendia... Primate handi usteak, erakutsi bidea. Beisbolerango gombita. Krokoputz? Krokoputz? Begiekin bat datarkit? Tximino lotzagabea. Itzuli koroa! Nahi baduzu, zatoz bila! Ia, itzultzeko agindu dizut! Ondo doa! Zijoan! Igarriko diozu atzaparra artean harrapatzen zaitu danean Donkey Kong! Azkenean buruzoil sentitzen nintzen. Non sartu da lapurtxatxu hori? Beste trikimailuren bat didi eta... Krokoputz? Kranki, zu zabiltza beraz azpilloko zikinonen atzean. Zeu zara hemen oianeko ondamendian dimandia. Ez duzu usteko batzuk bidalitako mezu barregarri hori sinetxi dudanik? Nik bidalitakoa? Arrapotz espainbakoa. Entzun arreta zarpegi ertoildua. Arreta zentzuten dizut eta gogaitarazi egiten hauzo. Uian baina jauzkariak, ikaragarria da, elkarrilko dute! Sekula idatzi izan barizu bezala. Zuk idatzitakorik irakurriko banu bezala. Zure plana porrot galanta, txikito! Biok prestatu dugu erdibana, eta zure erdia da errena! Ez da erraza izan gero krokopuzoraino ekartzea. Ez pazenuen, aizo, pararik ez niri! Enaiz niari, oiek biak baizik! Abai, hori egin nuen. Kaixo agur, aspaldiko laguna, ordu hartan, zoro moro genbiltzan. Ziztu bizian, arriskularrian. Kaixo bailagun, leial eta fin, adizkiden min, banandu ezin. Gogoratzen, tsunami hartzen. Olatu artean, eta zera. Jauzi librean egan. Atseden gabe, hain ginen gazte. Kaixo agur, Aspaldiko laguna, ordu hartan, zoro moro genbiltzan. Kaixo bailagun, leial eta fin, adizkiden min, banandu ezin. Ikusten, adizkidetu dira, gu bezala! Bai, jauna laguna, bizitza inda patxadatsua krankik adiskidea berreskuratu duenetik. Krokoputz! Badakit nola izena duen, zer? Tira, lasai, Donkey Kong. Eskerroneko opari hauek hartzera gatozki zuen. Aspaldiko bilagun oi oroitarazteagatik bizitzan laburregia dela. Banana kremazko tarta da! Ez usteko tarta, galanta. Ze ez usteko! Aspaldiko perteza dizkide. Segiagotan aritzen ginen. Upel jaurtiketan. Badakit non aritu, guazen. Krankiren antzatu! Krankiren nizkera, baina ez du krankiren jokaera. Kruxa, lagun idazu, agintari nagusirik ezean nork emango dizkit aginduak. Neu. Benetan, edarki. Ea ba, eman agindurik onena, soldadu. Ba, ekarri dazu, Piper Bells pizza bat. Ai, aginduak nahi ditut! Kandi, non da upel eskaera? Kanpoan txukun jarrita bidaltzeko prest. Eta ni neu, opor txikiak hartzeko zorian. Zer izan da hori? Nire upelak! Nor dabil nire upelak jaurtitzen? Adironok, ta upelkara!
Biti-bitean! Akabo nire upel sorta! Eta akabo nire oporrak! Ai, jende, hiru tanto segidan. Kranki, nolatan egin diguzu hori? Nire tituluari eustearren. Barkatu, baina oraindik tanto gehiago dugu egiteko. Kandi, ez zenuke sinesiko Krankik eta Krokoputzek zer egin didaten. Eta banana kremazko tarta ederra leherrarazi dute. Arroputzen lantegian ere sekulako txikizioa egin dute, ze gertatzen zaie? Zertzen hori? Barkatu, baina praktikatu beharra daukat, Donkey Kong. Zertarako? Ez dago oianeko golf partida bat bezalakorik. Estu eta largi ibiliko da jaun Andreok. Zorioneko apare egiten badu. Donkey Kong, nola liteke? Naiz ni izan Kranki baizik. Alepinak egiten nari naiz, garrasirik ez egiteko, Donkey Kong. Zure jaurtiketa. Oso ondo, kurri sopa hartuko dut. Jaurtiketa biko zigorra, jaki gainean ondoratzeagatik. Barkatu unetxo batez. Ia, Krokoputz, 9. bila. Nola bait, eta ez galdetu nola, badakit zure errua izan dela, ezta? Badu azalpena, zera... Sekula ez dut hain aserretuta ikusi, Kandi. Bere urtebetetzea astu zitzaizunean baino aserreago, su eta gar jarri zen, Ospa etxolatik! Eta ze iruditu aire akrobazien erakustaldi liluragarri hori, Kranki! Krankik eta Krokoputz musker madarikatuak negozioa ondatu didate, eta orain upelkopteroa lapurtu! Egin zerbait, Donkey Kong. Ezin dut tximino vibraziorik sumatu bi hoiek didatenetik karma maiseatu. Burua galdu dute! Baita geuk ere, ia! Mehatxu arriskutsu bilakatu dira denontzat, geldiarazi behingoz. Zer nahi duzu egitea? Zeuk elkartu dituzunez? Nik? Zure burutazioa izan da, txikito. Gogoratzen, idatzi gutun bat! Bostaxola, banandu egin behar dituzu orain guztion hobe beharrez. Lagun bi banandu? Ez zain jatorra iruditzen. Banandu! Ados? Hortik joan Azkenean, Krokoputz, eta orain, ez, esan dizut seinalea egin arte itxaroteko ba? Barkatu. Krokoputz harrapatu nahi duzu, Jakina, ederki jandiozue burua tximinok. Ez dugu ezer egin. Krokoputz eta Kranki adiskidetu baino ez. Adiskidetu? Burua jatea baino karragoa da. Guk Krokoputz berreskuratu nahi dugu, gehiegi eskatze alda. Geuk ere Kranki geure ganatu nahi dugu. Ze iruditzen, aliatzen pagara. Aliatu? Elkar bana dezagun arazoa, batu gure asmoak. Honetan dago gakoa, banandu lagun jatorrak. Nik badakit zer egingo dugun izan itxaropen. Idatzi bi iraingutun, deituz hastak irten. Bilatuen bat, burutazio, lagun minak bihurtzeko arerio. Behingoz, lagunak akabo, banandu biak kanpora egotziaz. Zergatik ez festan tolatu, oratuz Krokoputz. Kranki ez gonbidatu, sentiarazi azken putz. Ez, alferrik, bada oberik. Ezarri leian biak, galtzeko zorian. Bilatuain bat, burutazio, lagun minak bihurtzeko arerio. Behingoz, lagunak akabo, banandu biak kanpora egotziaz. Ea, joko lagun, zertan arituko gara orain? Texaserako tenismai partida gartzuan? Ez, aspergarri egia da. Aizue, zertan zabiltzate hemen?
Gure holgetan muturra sartu nahian? Ez horixe, muturriletxu! Zera pentsatzen aritu gara, tira, norgehiagoka amaitu barik utzi zenuten ezkero, zergatik ez duzue azken proba egiten? Egia, oraindik ez dago erabakita zein den uarteko trebeena. Ekiogun azken probatik. Zein proba mota da aurkaria deitxu hori? Hegazkin egal gaineko jarduera. Eta okerezpanago, sari nagusia ere banatzeko dago. Nire izena dauka grabatuta. Zure izena darama, Cranky? Hitz egiteko modu bat da gekotzar berdea. Eta orain praktikatu egin behar dut. Funkirenean ikusiko gara. Azken atximinosaba azken putz. Itxaron, neu naiz eta atximinosaba. Hegazkin egal gaineko jarduera, jota garbituko dira. Bueno, adiskidetzea baino hobe. Ene, Klump, primeran zatozkit kaimanentzako aerobikariketak lantzeko. Baina zer esan nahi du honek? Ofizialki salatzen dut goi mailako traidoretzat. Arerioarekin adiskidetu omen da. Cranky izenekoarekin. Ez duzu usteko ba, larrupoltsa zorritzu horrekin adiskidetu naizenik. Eta upel jaurtiketan, eta golf partida, eta gainerako olgetak. Olgetan nenbilerakoan? Ai, urgixeago azaltzen saiatuko naiz adimen urriko kaiku horrek ulertzeko moduan. Adiskide plantak egiten ari nintzen, berriz ere Crankyren aurka irabazi, eta nire saria eskuratu ahal izateko. Ea, askanazazu! Espioitzan ari da? Hau zera da, mendekua! Primatez jakin arkelori garaitzea baino ez du nahi, eta orduan akabo jukutria gaiztoa! Eta orduan, astindu airean diru iturria, eta egin nahi hainbat aldiz joan etorria. Bai, hori data. Eta erakustaldi honena eskaintzen duen akirioak dantzan barik, Tinke utziz. izango da uartekoa gure aberatxeztiena, sariaren irabazlea. Biotako zen izango da orduan lehena. Ni neu, zera. Alegia, axola espadizu, Cranky. Itxarongo dut, enaiz hilko. Azken hitz ospetsuak. Mantxoago, muskertxo! Hori bai, krokopuzkeria. Uskeria baino ez. Umekeriak. Ni gora igotzean komeriak. Ez dago gaizki, baina begiak itxita ere irabaziko dizu. Hobe ez itxita! Hornitu ezean erregai zegazkina, pikutara erakustaldia eta zure alegina. Ezin hobeto adierazi du. Ea, egiogun zulotxo bat. Behon deizula, krokoputz! Donkey Kong eta Didi, joan beharra daukat. Zera Cranky gorazeko hitzak prestatzera. Gora Cranky eta bar! Zerbait ote darabil esku artean. Krokoputzek beti darabil zerbait esku artean. Agian ez da izan hain burutazio ona azken batean. Cranky, ez dizut utziko. Arriskutsu egia da. Ez duzu zertan kezkatu, Donkey Kong. Egal artean enbilen nizu pixoialekin ibiltzen zinenean. Baina aspaldiko kontuak dira hoiek. Sekula hasten ez direnak. Bizikletan ibiltzea bezala, edota... Zer, ahaztu egin zait. Hor konpon, patuarekin dut itzordua. Markatu, Cranky, baina hurrengo baterako utzi beharko duzue itzordua. Oi, Donkey Kong! Oi, arrapatzen bazaitu torangutan tontolapiko hori. Ara, ona hemen, hause behar nuen. Lasai, Cranky, garaiz iritsiko zara norgehiago kara. Hitz ematen dizut. Ez da egin oraindik nik geldiaraziko nauen upelik. Eta zuzeri begira zaude. Prest nator norgehiago karako. Zer zabiltza, Donkey Kong? Donkey Kong? En naiz kaskarin burubako hori. Lagun eder galant eta atsegina baizik. Cranky naiz. Zu Cranky bazara, nor da hori? Behon daizula, Cranky laguna! Erregairik ez! Etxi ondo laguntxo! Ondamendi nagusia! Zabaldu herria! Ez dut begiratuko! Oh,
Lotsagarria, galdu egin dut zoritxarrez. Ondo da, akabo iragana, nire saria. Honen bila altzabiltza Krokoputz. Kranki, bizirik zaude! Baina, nola liteke? Izan ere, zer, honik eta osorik nago. Naita erregairik gabe utzitako hegazkin batekin amildu den tximinoa izateko, ezta? Bai, jakina, hori esan nahi nuen. Baina aizu, trampa egin dudala esan nahi duzu. Nazkagarriak, krokodiloa arrautzazko tortillak. Gezurtia! Iruzurtia! Itxaron apur bat! Kranki, nola iraunduzu? Eta areago dena, zergatik etzara maspildu? Nire holograma ikusi duzue. Ezin trebeagoa da hegazkin egal gainean. Ta hori galtzailea! Holograma? Trampa egin duzu, hori da ausardia. Orduan neu naiz garaile, emaidazu aterkia. Astiroago erregai zurrupakaria. Erregairik gabe ustea ere, ez da joko garbia izan. Zera... desleiala, baina ez trampa. Aldea dago, ea, eman aterkia. Alegia, biok ere aterki ziztrin batengatik arriskatu zarete. Agian aterki ziztrin bat baino ez zaizu irudituko, baina guk gazte ginenean. Ezken eukan besterik apustu egiteko. Ikurra da. Aterki hori nire erresuma osoa bezain baliotsua da. Krankiri erabat garaitu izanaren ikurra. Eta trampa egin duzun ezkero neu garaile, emaidazu. Sekulaiz! Orduan norerio izango gara, betiko! Ederki, guazen, Donkey Kong! Urrengo begiz jotzen dudanean, borrokan aritzeko izango da! Ospa hemendik, klump! Nahikoa denbora alferrik galdu dut, lemure aldrebesori nola suntxitu asmatzen aritu ordez! Eta? Eta? Lan bikaina, jauna! Ez gutxietxi zeure burua, klump. Eta berriro nire lurraldean ikusten bazaitut aurrerantzean, jota banana zarta! Emango dizut, sekula lehen ez bezala. 3 alditan, alproja!